Eixo, arratsaldeon, poesiari ikuspuntu ertsi batetik begiratzen badiogu, kondenatuta dago bakartuta egotea, behin baino gehiago entzun diote hori Jon Benitori. Poesia beldurri gabe bizi behar dugu, hori lema polita izan zitekeen hilabete honetan zehar eta areto honetan hitza, musika, literatura izenburuaren pean ospatuko ditugun jardunaldiak aldarrikatzeko, hitzei beldurrik izan gabe idatzi zuen Jon Benitok bere bigarren poema liburua, Bulkada, orain 2 urte Susa argitaletxearekin atera zuena, eta beldurrari buruz ari naiz, poesiari, hitzari, eta batez ere bizitzari. Uste dut hitzari beldurra galtzen diola poetak beldurra bizitzari, eta baita ere poesia bizitzeari. Gaur Jon Benitok bere irakurketa egingo digu atzeko aurrera, gaur egundik iraganera arte, nik uste dut gurekin konpartitu nahi duelako nola izan zen berriro eta beldurrik gabe jaio egin zitzaigula. Idazle berri bat jaiotzera doa, eta guk amaren sabelean esartzen dira orain olako telebista kamara, txiki horietako baten aurrean izango bagina bezala, uste dut horren lekuko, sorkuntzaren garapen prozesu horren lekuko izateko aukera parta izango dugula gaurkoan. Ahalegin berezia egin du gaur jendaurrean aritzeko, eskerrak eman nahi dizkiogu horrexegatik, eta orain mesedez sakeleko telefonoak itzali, baina gero hori gero piztu berriro eta deitu, beste batzuek udaberria jaiotzen ikusten duten bezala, zuek ere norbaiti bestei esateko gaur poeta bat jaiotzen ikusi duzutela. Zuekin, Jon Benito. Eskerrik asko zuei etortzeagatik, batez ere Jose Luisi, bere erruz naholako hemen, eta pazientzia eduki dulako nirekin, baita, eta espero denok ere ondo pasako dugula. Jose Luisek esan duen bezala, dula 2 urte atera nuen Bulkada izeneko liburu bat, nolabait erantzuten zion dula 9 urte lehenago atera nuen beste liburu bati. Beste liburu hartan, 21 urterekin idatzi nun, da iruditzen zitzaidan einula zarata hitzekin. Ez nekiela zer esan, hor nuela korapilo bat, eta korapilo hori hitzen bidez ari hasi nula, baina ez oso modu argian. Eta orduan, saiatu nintzen ahalik eta modurik gardenenean idazten bigarren liburu hau, Bulkada izena zuna, eta kontatzen duena barrutik kanporako pulsio bat. Eta iruditzen logikoa zala, zentzu hortan garden saiatu banintzen idazten, errezitalak ere izan behartzuela ahalik eta sinpleena eta zuzenena, eta etzela egongo ezer oztopatuko zuena liburuaren irakurketa kasu honetan. Beste errezitaldi batzuk egin izan dira musikarekin, zinearekin, pelikulekin atzean, eta iruditzen zitzaidan ez nuela hala egin behar. 2 urte direnez liburu atera zela, ez zeukan zentzurik ez da ere modu kronologikoan irakurtzea liburuak, eta orduan Jose Luisi proposatu nion azan atzetik aurrera irakurtzea, pixkat liburuaren berri irakurketa bat egiteko. Eta beraz hau esan da, saiatuko naiz ahalik eta gutxien hitz egiten da, ahalik eta gehien irakurtzen. 11 poema izango dira eta liburuan sartu ez nuen beste bat. Eta gaurko errezitaldiko aurrenak,
horrela hasten da. Nire historia besterik ez da, eta hori ere ez da nirea bakarrik. Beste jende batekin eta haien hitzekin osatzen da. Nire memoria ahazkorra da. Aspaldi garrantzitsua zena, erridikulua iruditzen zait eta barre egiten dut atzean geratu dela ikustean. Egunen batean, garai hauek ere irrigarri eta friboloak irudituko zaizkigu. Naiz, egun, indar guztiz saiatzen garen, bizi beharrak gure neurrietara ekartzen. Historia hau nirekin hasten da, baina ez da nire izango, ezpada zurea ere eta gurea, garai bateko jende batena. Iesaren mehatxua Malbinetako. Gerra lek balesari bakearen. Nobel saria eta PM-ren armen ustea. Bernard Hinault Frantziako turrean. Bosgarrenez garaile Txernobilgo. Zentral nuklearra Andy Warholen. Heriotza Mikhail Gorbachev, Soviet. Batasuneko presidente Panamaren. Bombardaketa eta okupazioa Euskaldunon. Egunkariaren aurrenengo zenbakia kioskoan. Letoniak independentzia Europako kopa. Barsarentzat Kumanen golaz negu gorriaken. Borreroak baditu milak aurpegi Ruandan. Historiako genozidiorik handiena Bilboko metroa. Apartheidaren amaiera Doli Ardiaren jaiotza. Guggenheim Google Kosovoko gerraren azkena. Ulsterko autonomia bertan behera Richter eskalan. 8,8 lurrikara El Salvadorren euroa odei berdeak. Europako konstituzioa Mahmoud Abbas, Yasser. Arafaten orde zetaren suetena ilargi eklipsea. Mikel Laboaren heriotza lehen presidente beltza. Ameriketako estatu batuetan eta bien bitartean lana, aisialdia, zerbezak, eritasunak, atsedena, haserreak eta poza. Hori ere bai. Biba festa. Lehen bi poemetan aipatzen zen bezala azkenean hau ez da nolabait esan nire bizitza personalaren garapen bat, baizik eta nahiko nukela belaunaldi baten kronika izatea. Lehen ez esan dudan arren, gaur eguerdir arte bideo bat egiten aritu gara eta bideo hortan nahazten ziren nolabait nik etxera egiten dudan bidea, mendian gora, eta rain bat pezera batean, eta liburuak azkenean hori egiten zunez, nola uztartzen den norberaren zirkustantzia personala, fisikoa eta politikoa bere ingurunearekin. Uste dut, liburuaren konstante nagusia hori dela. Eta gu besteekin relazionatzeko behar ditugu hitzak, gure hitzak. Hiztegietan ez diren arren zure hitzak niretzat, asmatuak, zoroak, konplizeak, nire hitzak zuretzat. Esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Kode zifratu intimo bat, zentzurik gabea elkarrentzat ezpada, lotxagarria gu ez beste inorekin baliatzeko.
Zineman lo geratu nintzenean, pantailako personaiak oihukatzen zuen izenaz deitzen nauzu, biok autoan, biok etxean gaudenean. Nik diminutiboak eta bustidurak ditut zuretzat. Esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Hitz horiek hondartzako gau ezari dira, hitz horiek gu esan nahi dute xamur. Hitz horiek elkarrekin gauden artean iraungo dute. Autoerretratu gaurkotua. Nire ilea baso irekia da, kopeta desertua, betzuloak bi putzu ilun. Begiak faro dira, belarriak txiki, sudurra gezik amutsa. Bizarra latza da, mihia zikina, hortzak anarkia. Atzak amarradar, besoak bi esola mehar, zilborra barruran zasitako onjoa. Titiak sentiberak dira, sabela labirintoa, zakila misterio bat. Gerria enborra, oinak sustraiak, eta bihotza limoi ondo bat da. Mundua ulertzeko dugun gure modua, azkenean gure begiak eta gure persona da. Lehen saiatu naiz fisikoki kokatzen nolakoa den persona hori, eta jarraian gure besteak nolakoak diren. Kokarekin burua galdu duen jendea. Gauero beheko tabernak isten dituena. Behin galdu eta loa berreskuratu ezin duena. Gu ezkaren gure jendea. Hautsi eta osatu ez dena, berriz hasi eta berriz porrot egindakoa. Nazkatua, eroria, ezindua. Gure antzeko egia beste izateko. Neskalagunak eta familiak bazter utzi duena. Mundua bere baitan daramana, akastuna, kulpaduna, zaurgarria. Errenditzen ez dena, baina hobera aldatzeko itxaropenik ere ez duena. Gauzak behar bezala joan espalira, gu geu ginatekeena. Federik gabea, minak apurka jandakoa, mamuen aurka borrokatzen dena, ansiolitikoekin ezindua, ohetik jaikitzeko indarrak galdu dituena, beldurrari beldur diona. Eszeptikoa mesfidatia damutua, gu eta gure jendea. Liburuak baditu hainbat atal, gehienak kokatzen dira ezagutzen ditugun esparru edo eremu anonimo, baina gertuko batzuetan, baina bada atal bat. Londresen gertatzen dena. Liburuak badauka behetik gora joteko joera, baino goitik behera eta behetik gora egitekoa. Une hau da, erorkizuna edo deitzen zitzaiona garai batean, da behera egiten duen bidaia bat. Urrututik idatzitako postal bat. Etxera bueltan, lorategian topatu du. Euririk egiten ez duen gauetan erretzera ateratzen da, lepo bilduko jertxea jantzita. Bizilagunarengatik daki, bolada txarra ari dela pasatzen, baina nor ez da bolada txarra pasatzen ari. Gau argia da, ilargia zurbil dago goian, eta izarrak. Ez dira ederrak?
ez dio esan, baina distira egiten duen izarrusteko asko, espazioan errari dabiltzan satelite zatiak dira. Milaka daude zerua deitzen duten itsaso ilun horretan. Gehienei berdin zaie nirnirka daudenak izarrak edo txatarra diren, eder izaten jarraitzen duten bitartean. Ikusten duzu izarrek egiten duten marrazkia? Kasiopea konstelazioa dela eta bere edertasunaz arranditzen zelako desterratu zutela gora. Begiei indarrekin arren zaila da ezeren antzik hartzen. Ez dagoen lekuan ikusi behar da. Zergatik daude gauza ederrak hain urrun? Ia 200 egun dira hemen dagoela. Etxeko jendearen handik banatzen duen distantzia kalkulatu du. Nor ez da gauza ederrak beti urruneki izatearen beldur. Sinetsita dago ordea gauzek eder eta onak izaten jarraitzeko, euren gandik urrun behar dutela, hausteko arrisku orotik salbu. Aipatu dudan bezala badao erortzearen sentipen batez. Juan Luis Zabalak esaten zuen erorkizuna, etorkizuna modu ez oso positiboan ikusteko joera hori uztartzen zituen hitz bakarrean. Momentu batean zurrunbilo batetik idatzitako beste bat jarraian. Geometriaz, deus jakinez eta hiriko zementuaren leuntasunari uko egiten diote zintzilik errautsetan, zurekin egon nahi dut gau honetan. Giltzatu bate guztiak eta ez dadila inorratera, begietan hortzak ametsak mastekatzen. Ezin du ez du nahi, sentitzen duzuna asmatu. Zer esan? Zailago, hemen da. Ez diozu inori galdetu eskuekin lokartzean horma arrizkoa da eta mutilak lo itxura egiten du, izan edo egon. Pozik sentitzen da dolorez. Berean jarraitzeko aldentzen da, bai dioenean bihotzak ez. Zaurietatik arnaz ezurretaraino. Ene maitea, arrazoi bat favorez. Sartzen zaio gezur gihartxu bat besterik ez. 8 ordu lan, 8 ordu oe, 8 ordu, zer? Bizigogoaren menpeko den jendea ezagutu, ukitu ebatxi baina kanpoan atera. Han ezerk ez baitio ezer gogora ekartzen, ezpada eta aurpegiak. Aurpegiaren moltxo nahasia. Erlojuak, telefonoak, gaueko xuxurlak, barkamena, errukiak gorputzak, haien gorputzak. Peti kontu bera. Emaizkidazu 2, bat niretzat. Usaini gabe, garbitu gabe, zimurtu gabe, memoria. Zikin xamarra dauka, pixka bat utzia. Itzen gordailua, gauzen egoera naturala eta ura jasan ezina zen. Arratsalde hartan, Shoreditch, Bermondsey, Kennington, Shadwell, anitz dira bakardadearen trenak eta logelak. Desastrearen genealogia etxeko giltza estutzen du, mind the gap. Arrisku gehiegi gordetzen du, baina haietarik libre bizi eta egon nahi aldu. Hasi berriro. Dena ondo doa eta jostagarria iruditzen zaio serio antzestea, ez dela besterik. Ilusio honetatik kanpo, ez errez. Who are you? Liburu batean kabitzen ez diren testu asko geratzen dira kanpoan. Izan editoreari gustatzen ez zaizkiolako, izan
zeure ez zaudelako gustora idatzi duzunarekin. Jarraian irakurriko dudana gainbehera horren beste zati bat zen, baina liburuan ez zuen lekurik izan. Eta izan zen azkena erretiratu genuena liburutik. Gai oso tabu eta sensible batetaz hitz egiten du. Eta izena du Sua eta Lazaro. Berbera izaten da zeremonia gero, joango dela ohartzeko deitu, eskaratzean bitan jo, eta gora heltzean, behatxuluan bere figura ikustean zabaltzen dio atea. Dena ondo? Joan denetan ez du beste inor topatu berekin, baina badaki bere gauzei bestela aurre ezin egin dion jendea hurbiltzen zaiola bisitan. 30 libragatik kontsolamendua ematen du, iluna distiratxo egin eta itzarritako barne piztia lokartuz. Itxaroteko une batez esertzeko sofan, edatekoa nahi duen eta ezerrez. Bisitan jasotzen dituen gainerakoak ze zurrunbilok bizi dituen jakin nahiko nuke. Haiekin eta haien mamuekin hitz egin, atxeden emango diena partekatu, une batez bada ere nork bere minez beste egin, eta bere beldurrak besteren aurpegian ikusi. Argia itzali eta zilarretan erretako kelainoa jaten du, sofan etzaten da eta begiak isten zaizkio gozo. Bere jendea agertzen zaio ametxetan, bide bat pentzea ertzean eta zaldi bat bere barrenetatik jaten. Sofaren deserosotasunera eginda esnatu da, leihoaren ondoan dauka begira, goiz da, argi da. Orain behan zaude, egan besterik ezin duzu egin. Liburuan, tonuan, saiatu nintzen gauzak ahalik eta gardenen kontatzen. Gauza komplikatuenak ahalik eta modu arrazionalenean kontatzen. Bazegoen gai bat, oso korapilatxua izaten dena bizitza personalean, besteak inplikatzen dituelako eta maitasuna izaten da eta oso zaila zen. Modu arrazional eta batean kontatzea. Horregatik poemetako asko 3. pertsonan kontatzen dira. Distantzia hartuz bezala. Eta maitasunaren 2 fase ezberdin edo, bat pasioa dena eta bestea kontsolamendua dena hurrengo 2 poemetan. Kontra datorren haizearen bandera dira zuen aurpegiak. Eskumuturra giratzen du motorraren abiadura bizkortuz. Egan egitetik hurbilen egongo zaren eguna izango da. Gerritik estutzen duzu bihurgunetan erratzago etzateko. Zure titiak bizkarrean igartzen ditu eta zezen arro bat sentitzen da. Bidegurutzean gora hartu duzue, eguzkiari jarraika mendebalderantz. Han, zerua egunaren azkenetan distiratsu baita. Bere sorbaldan okotza bermatu eta bide babesetik landa, mendi malda ikusten duzu. Eta beherago, itsasoraino heltzen den mundua. Inorrez dabil, pentsua garraiatzeko kamioiek eta baserritarrek besterik ez dute erabiltzen bideo. Non zaudeten galdetuko balizute, etzenuke jakingo mapan jartzen, etxetik urrun, norbaitengatik
gertu. Atzean zuaitzak eta errepidea, eta mulko pilo bat besterik ez. Erreferente eta loturari gabe. Eskua luzatu duzu haizetara ia ostoak ukitzeraino. Barruek arnasa hartu dute. Ondo zoaz? Laster, ilunak bildua, senaren manatuetara utzia, errepideak asfaltoa galdu du, karezko segida ere amaitu da, ikatuaren markak jarraitzen dituzue, kargaleku zahar batera ailegatzeko. Arrizko soilgunea du atarian. Motorra galgatuta, ingurua mutu da. Alice Munroren ipuin batean antzeko zerbait gertatzen da, baina Ameriketako estatu batuetan. Zubi bat zeharkatzen dute ipuinean gauez pick-up batean eta etxaldearen kanpoaldeko urmael ilun batean izarren islari begira geratzen dira. Non bikoiztuta ikusi behar dituzue zuek izarrak ezpadira elkarren begietan? Ipuina nola amaitzen den jakin nahi duzu? Eskua eman dizu eta motorretik aldenduta, soilgunetik aurrera eraman zaitu oinez. Esku bat da, esku bat besterik ez, momentuz. Mendian zulo eginda sasiekin estalia, gaurik luzeena baino ilunago. Arrobi zaharraren galeria. Zer dago behean? Ez errez, ez lur, ez ur. Hondakinetatik hartutako harri bat bota eta sakonak oihartzun egin gabe erori da. Besoa pasa dizu sorbaldatik, bizkarreko desertuan behera eskua, begiak itxi dituzu. Ziur zaude ez dagoela ezer? Bere barruetan zure hitzek ere ez dute kolpe egiten, baina jauzi da. Berriz giltzari ematean ez du legindu motorrak, etorriko denaren mehatxu. Oinak airean, barrua bero, eskuekin bihotza lastantzeko asmoz inguratu duzu atzealdetik. Bidegurutzean ez du zalantza egin eta barruan duzun iparrorratzak galdu egingo zaretela esaten dizu. Behera jarraitu duzue hausaz. Esadazun nik sentitu dudana sentitu duzula zuk ere. Motorrari gehiago eskatzen dionean ez du egiten du. Gau da, ilun da, bihar da. Urrun zaudete, baina zerbaitetik gertu. Motorra zamatuta joan beharko du gero, baina sekulako plazera da behera bultzatzen zaituen erorkizun hau, ez da? Orain bigarren zatia eta kontsolamendua. Eta izan du definizio bat. Esnatzea eta begiak zure bila hastea. Atzoko barreak oroitzea eta unea galtzeko beldurrez besarkatzea. Balkoiko landareak ureztatzen ikustea. Dutxan eskuak besteren gorputzean galtzea eta ispilu lurrunduan mezuak ustea. Ilea lehortzean kantari entzutea, joateko geratzen zaizkizun orduak zenbatzea eta berriz biluzik irudikatzea. Isiluneak telefono elkarrezketetan, promesak eta zalantzak. Sentitzen dut, zain nazazu. Afaritarakoa prestatzea, beldurrak partekatzea, eta gaueko argiak eta kontsolamendua. Liburua abiatzen da galdera
batetik, Anariren kantu batetik hartutakoa, eta da nola heldu naizen onaino edo egoera hortara edo. Eta orduan, kapituluz kapitulu egiten du olako garapen bat, atal ezberdinak hartuz. Esan laitekela familia edo zeuk aukeratu ez duzun nortasun bat. Bigarren kapitulua zeu testu inguru batean bizizarela, herri batean, herri horrek dituen bertute eta arazoekin. Hirugarrenean kontatzen dugu txuraera nola literaturak eman zidan beste norbait izateko aukera. Eta bai irakurtzeak eman zidan beste norbait, beste leku batzuetan bizitzeko aukera, nire bizitzarekin oso gustora ez negoenean aterpea eman zidana, eta idazteak ere nola eman didan beste ni bat sortzeko aukera bat, Jose Luisek lehen esan duen bezala. Honek izena du Barreneko boza. Isiltzen dudana, esan gabekoa gorde nahi nukeena, kontrola gaitza da, bizi goze, nirea izan gabe nirea. Erantzun batzuen galdera, naizenetik nintzenera. Nola izango naiz lehengo berbera. Isiltzen dudana, esan gabekoa itxi nahi nukeena. Bizigarria da, min iturri, nirea izanik gurea. Plazer, amorru eta pena, aspaldikoa eta azkena. Ni jada ez naiz nintzena. Aipatu du lehen literatura izan zela aterpe eta beste identitate batzuk sortzeko aukera. Gazte garaiagotan edo soziabilizatzeko arazoak dituzunean edo zeure buruarekin gustora ez zaudenean. Sekulako askatasuna da munduko edozein lekutan egotea, eroi eta bilau izatea aldi berean eta edo zertarako aukera izatea. Aukera horri eskaintzen diot horrengo poema. Izena du irakurtzeko izan. Eta kontatzen du, nolako pasioa sentitzen nuen literaturarekiko. Paperekoak ziren nire lagunak eta lurra eta itsasoa. Loak entzen zidan munduak eskuetan eusten nuelako. Ilunpen bihotzean, zekale artean harrapaka, egun bat nire bizitzan galdu arte. Estudiantea behar eta detektibean nintzen, naufragio bat oean, kasua argitu arte ametsak jan, eta errusiarrekin tratua hitzartu. Elurra eraman abanara, izan ez naizen gerra guztietan galdu. Nahiako bainuen begietarako izan, ezur haragizko baino. Cabo Verden, Amerikan, Bilbon, Parisen, heldua, herrigabea, emakumea, edanzalea, lapurra, senarra aldrebesa. Ez naizen jende asko izan naiz, ni izateko. Denak ni baino ausartago, libreago, gaiztoago denak. Ni ez. Ez naiz poeta New Yorken, ez Lizardi Parisen, erantzun bila, sosegu hila, galderak mila. Ez nintzen izan nahi nuena. Nire gorputza bizipen bila ari zen, beti bakarka baina inoiz ez. Hitzen ahalean, zirraran, zailean, nekearen, gurasoen, eskolaren eta lagunen aurka. Mapa bat zen liburu bakoitza, novela ezberdin bat gure kalea egunero. Liburuetan bizi nintzen, baina mundu bat nuen kalean irakurtzeko.
gu Imanol Asierretan erea ginenean, gure muga zen gure indarra, eta aitaren ogibide bera izan nahi genuen. Auzoko ume izatea, erreketan frantses jana harrikatzea, fabriketako hondakinekin etxola egitea. Gu ekaitz Miguel Angel eta Andoni ginenean, odeiak patriketan sartzen saiatzea eta besteak alaku arrotzea. Emeek galtza azpian zutena asmatzea, gauean begiak erre arte irakurtzea, inoiz gehiago azkenak ez izatera jolastea. Gu Aritz, Gorka eta Eneritz ginenean, maite genuena galkorra zela eta helburu genuena amets. Nonbaitekoak ginela sinestea, norbaitekoak ginela ulertzea. Eta hori zergatik ote zen pentsatzea. Gu Gari, Jurgi eta Iñaki ginenean, nahia ez dela hala eta bideak behar duela berarekin oztopo. Bilatu gabe ez dela aurkitzen, erori gabe ez dela zutitzen, sentitu gabe ez dela bizitzen. Gu Mikel Aitziberretak hartzen ginenean, mundua kartzela dela eta kartzela mundu. Preso ez dena ez dela libre, baina preso dena ere ez dela aske. Eta biharko egunkarietan zuen izenak irakurtzea. Gu Aina, Xabier eta Ibon ginenean, galtzea eta galtzea. Porrotaren poza eta zorionaren negarra. Eta ondo ulertzen ez diren hitzak, azkeneraino zaindu beharraren garrantzia. Maitasuna, errespetua, mina. Aurreko poema da lehen kapitulua ixten duena. Eta nolabait haurtzaroari eta gaztaroari akabera ematen diona. Neure bizitzan zehar lagun eta bideide intimo izan ditudanak nola galtzen edo urruntzen sentitu ditudan kontatzen duena eta beraiekin batera nire bizitzako ilusio eta sentipen batzuk. Jarraian, Joseba Sarrenandiak esaten zuen gauza batekin egingo dut. Horrengo poemari sarrera eta da batzutan nongoa garen trauma bat bezala bizi dugula. Poemak izena du, bizatetan egina dago pueblo. Eta lehen zatiak onela dio. Hitzartu gabe askatu du oetik amak anaia eta pijamaren gainetik jantzi dio jertxea eta aitak maletak jaitsi ditu Seat 124. Neure kabuz, gurasoek esan gabe, prestatu naiz, laster gaztea izango naizelako. Gauda esnatzeko, baina izango dugula lotarako tartea eta ez kezkatzeko. Atea itxi aurretik hartu dut Stevensonen liburua. Orain nik hautatzen baitut zer irakurri. Eguzkia indartu baino lehen komeni zaigu Tordesillas-erainokoa egitea. Handik beherakoa iritsi beharrez egingo baitugu. Autobidea ikusi dut ilunetan, beste kotxe batzuen faroak herria atzean uzten eta aitaren aurpegia retrobisorean. Betazalak astundu eta amona agertu zait sustraien manatuak gogoratzen. Egunaren argiak ireki dizkit begiak, loak erreta dagoa naia. Ez ditut ezagutzen seinaletan irakurri ditudan herriak, ni ez naizen jendea bizi da paisaia arrotz horietan. Bidai lagunaren eserlekutik burua biratuta, laster garela etxean esan du amak, baina nola da hori posible denok baldin badakigu urrun utzi dugula
etxea. Jendea ez da zuhaitza bere lurrari betiko lotzeko. Anaiak bere neurriaren marka egin zuen ikuluan, oin bat hasi zen azken alditik, 8 urte zituen. Ikusi arte ez nekien, ukitu arte ez nuen sentitu. Larrea horia da eta belarra aiztoa. Tioren Citroen Daianean joan ginen behiei pentsua ematera. Tio esaten genion, naiz eta ez izan, aitaren anaia. Han ere asunak heldu egiten zuen, han ere mina jan egiten zen. Baina han etxea, etzen gure etxea, gu ez paikara hangoak. Aitaren aldekoak bai handik etorri ziren eta barruko ahots batek galdetzen dit, ikusten ote duzu zeure burua han bizitzen? Iturria, herria erdibitzen duen errepidea, udaletxe plaza, Tormesaren hotza. Asko aldatuko zen dena, ikulua bota egin zuten garajea egiteko, burdinesia jarri, itzalpea babesteko. Horretan nekatu denak besterik ez daki, zenbatetan aldatu duten telatua. Amonak hango ura zuen bere etxea, naiz eta hemen bizi den memoria dudanetik. Ahots bate galdetzen dit eta han jaio izan bazina? Tiok zeukan apurra bertan utzi eta hon etorri zen azkena ematera. Amonak inoiz esan ez zuen arren, ziurran lurperaz esaten naizuela. Batzuk hemen bizi eta beti baitira hango. Atzera beraz, amairatik hasieran asko bidei bat, da gaurkorako proposatu dizuedana, hasi dena neure belaunaldiaren kronika zela iragartzetik, mundua zer pasatu den neu jaio nintzenetik gaur arte, hitz egin dizuet nola naizen fisikoki, nola diren nire inguruko besteak, neuk eta neure inguruak izan dituzten beheraldiak, sozialak, maitasunari lotutakoak, izan dituzten baita ere pasioak eta une honak, nola literaturak aterpe eman dien persona horiei. Eta bukatu dut familiarekin edo nortasuna egiten den bizitzako lehen urte horiekin, ez? Baina liburua hasten zen honako poemaekin, gaur atzeko zaurrera irakurtzen nahi zen ez, bukatuko dudan poema honekin. Liburuan izena zuen Hastapena eta gaurkoan izenako du Amaiera. Eta eskerrik asko etortzeagatik eta honekin bukatzen da. Historia nirekin amaituko da. Lehenagokoak dira ibaia eta mendiak, aspaldikoak lurra eta bidea. Antzinako bizitza salatzen dute arresik ondarrek. Nork erabaki zuen hau zela tokia, nor jaso zuen aurrenengo babeslekua, ze izardirdirak zehaztu zituen koordenadak. Ez du kalerik lehendabiziko etorkinak, nondik heldu zen. Bera ez baitzen hemengoa. Bera hemen kokatu artean inorretzen bertakoa. Zer ikusi zuen? Lur mina, lur zatitua, lur ezina, ozeano lehorra, negu epela, kare gazia, zuloan area. Irudikatuko ote zituen platanerak,
frankismo amairan eraikiko ziren etxeak, parkea eta nire gurasoen babeslekua. Joan ziren nomadak, galdu ziren erromatarrak. Garai ilunetan Eliza jaso zuenetako inor ez dago. Bizidunen ongarri dira hilak, adarretara egiten dute sustraiek. Jendearekin lotzen ditut galderak nire kaleetan. Nork eman zien harriei jendetasuna, nork egin zuen trenbidearekin muga, nork izendatu azken portua. Atzoak egungoaren urazalera tenkatzen hau, erantzunik gabeko amuekin. Ez naiz lehena, nire aurretikoa da dena, baina historia hau nirekin amaituko da. Eskerrik asko eta gustatzea. Esperat.